Beno, jarraituko dugu, zatiki algebraikoekin eragiketak praktikatzen, beste adibidetxo honekin, bai? 57. orrialdeko 3. ariketako D. Orduan, ematen digute zatiki algebraiko horiek, kenketa egin behar dugu, izendatzailea eman komuna topatu behar dugu beraz, eta horretarako izendatzailea faktorizatuko ditugu lehenbizi. Orduan, lehenengo zatikian, 3x bat eta beko izendatzailea x ezin da gehiago deskonposatu, bigarrenean x gehi 3 daukat goian, eta bean bai ikusten dut batu gai horietan, haman komunean x atera dezakedala, biderkagai komun moduan, orduan x ateratzen badut, lehenengo batu gaian geratuko litzaidake x, ken bigarrenean bi. Guzti hau gehi, hirugarren zatiki honetan, bekoa ezin da gehiago simplifikatu, beraz geratuko litzaidake dagoen moduan. Orain, zatiki horien artean, izendatzaile haman komuna jartzeko, badakit, jarri behar ditu dela, agertzen zaizkidan biderkagai guztiak berretzaile handienarekin. Orduan, kasu honetan agertzen zait x-a, agertzen zait ere x-ken bi bat, beste faktore hau, eta ez daukat faktore gehiago, eta bakoitzaren berretzaile handiena bat denez, holaxe geratuko litzaidake. Orduan, lehenengo zatikian, x neukan azpian, ez? Orduan, zatiki horretan, x-ken bi egiten badut behan, goian ere, bider x-ken bi, orduan geratuko litzateke 3x-ken bat, bider x-ken bi. Bigarren zatikian, bat neukan jarrita izendatzailea justo haman komuna. Beraz, geratuko litzateke, parentesi artean, berdina. Gehi, hirugarren zatikian, daukat x-ken bi. Orduan, biderkatu dut behan, bider x, bagoian ere bider x egin beharko dut. Vale, x, bider, bi x gehi bost. Vale. Orain, biderketa hauek eragin beharko ditut, horretarako 3x hau biderkatu behar dio honi, eta gero minus batek honi eta honi. Bai, orduan guazen poliki-poliki. 3x bider x, 3x ber bi, 3x bider minus bi, minus 6x, minus bat bider x minus x, minus bat bider minus bi, plus bi, ken honek eragiten dionez barruko guztiari, ken x ken 3, eta orain gehi, x bider bi x, bi x ber bi, eta x bider bost, gehi bost x. Zati, neukan guztia. X bider x ken bi. Vale. Orain, bakoitza berretzaile berdina dauzkatenak, 3x ber bi, gehi bi x ber bi, kasu honetan honek ematen dit, bost x ber bi. X-ak x-ekin, hemen daukat minus 6x, ken x minus 7x, ken x minus 8x, gehi bost x, plus minus 3x. Minus 3x. Eta gai askeak daukat bi, eta ken 3 minus bat. Minus bat. Eta beko guztia dagoen moduan. Orain, egin beharko nukena zen, begiratu haber goikoa faktorizatu daitekeen. Bai, goiko hau faktorizatu daitekeen, ikusteko gero beko bi faktore horiekin deskonposatu daitekeen. Hori egiteko, kasu honetan bigarren mailakoa da denez, badakigu, erabili dezakegula, Ruffini, ala, bigarren mailakoa da denez, formula. Bai? Baina, nik ja frogatu dut, eta badakit, ezin dela gehiago deskonposatu. Beraz, hori izango litzateke gure emaitza, bai? Hauxe.